Ingenieria zen, duela 8 urte etxean pizzak egiten hasi zen eta gaur egun okina da. Pare bat esalditan kontatu dizuet Julen Irurzunen ibilbidea, baina askoz ere gauza gehiago dauzka kontatzeko. Gaurko errezeta egiten dugun bitartean emango dizkigu bere okin ibilbidea azkarraren eta harrigarriaren xehetasunak. Okina dela aprobetxatuz, ogi mamiak prestatuko ditugu. Ogi mamiak arrautza eta barazkiekin. La Granja Selección Getxoko denda bat da. Goi mailako produktu gastronomikoak saltzeaz gain, prestatutako platerak ere eskaintzen dituzte. Olaia Elorriagak dendaren historia azaldu ondoren euren eskaintza bat kozinatuko digu. Oiloa boilurrez beteta. Postrea Bermeoko Gabari gozotegikoek egingo digute. Mikel eta Maritere Gabari anai arreben goxotipiko batzuk dastatzeko aukera izango du. Esaera azar batean pentsatzen ari nintzen, ustez ezina, saiatuz egina, egi borobila. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txenitxok, post-posik, okin batekin, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, Josa, ondo, hemen txabiltza. Ondo, Julen, ogin jakin dain, ze ogi eharrak ekarrituk, Bueno, pixka gure egunero kotasune egiten deunan representazio txiki bat, eta, hauxe da guk egiten deuna, eta... Pulamentuzku ogila, benetakoa bitu, gaur erabeliko dugu gaina, errezeta bat ingo dugu, nola okina etorri da nire okina nahi zen, ingoitugu ogi mamilak, arrautza, urte azpiko, eta gero barazki batzukin. Adi lagunak, zukaldean segun zibiltzeaiz? Bueno, gure gauzatxo egiten jau, eta ez da arrotza, ez da. Hau garbi eta argi txukunateago ala. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Julen, garatuko ya nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, nola ez, ogi mamila jakiteko, ogila mamila bihar dugu, bale? Gaurkoan ogi fresko ekarrigu Julenek, sarrakin igual hobetotan izatea, baina ogila ona da nien, resultagoa ona zeuru. Bueno, hemen bihar deuna da, azalak endu, gero, ezetasuna emango dio, hemen ardo txuriakin, eta utziko dugu, eta gero, mamilakin goitugu txiki-txikiak, bale? Gehingo deuna da, lapiko batian, mozartagi batian, olioa bota, eta olio hortan tipulina gorrituko deu, gero, irugiarra baitare, pusketetan, urdara azpikore bai pusketetan, ingo deudan atea, eta ezetasuna dakaen mami hoiek olio horta botako ditugu, eta hor landuz, erdi kurruskari lagoitugu kanpotikan, eta barrutikan xamurtasuna mantentzia. Eta gero ja ondoren, gainuntzeko osagaia botako izio barroa, eta hori izangoa, plateran oinarria. Gero, laguntzeko, arrautza pregitu bajarriko jau gainean. Baina, gero, barazki pixka nola behar duten platerak, nola ezingo deuna da, hemen, bai piper gorrilla, alberginia, piper berdia eta tipulina, labian sartuko ditugu erretzea, eta lagungarri bezala jarriko jau, eskali bat izango bazan bezala, eta besti gabe, gero bai, pixka gehiago laguntzeko gure platera, ingo deuna da, piperra erre, ni uste batekin nahiko izango dola, nola labian erreko deun, gero erdila hartuko dugu pusketa bat, eta pusketa horrekin maonesa batingo jau. Piperra maonesa bat, batzui pusketa batekin, hola bixigarri hoteko. Eta gero hau esekin goitu gure bai plantxan pasa, eta arrautzan gainean jarri, fundamentu okitzeko. Zer dute zai? Pinta harra. Bueno, zerrekin lagunduko jak. A ber, azteko eta behin. Beitu, nik jugu naiz, tipulina txikitzen eta zertaiko lanak iten, da zu, ja, zure ogila iriki. Ni uste dana berren erdiakin nahiko izango jaula, bale? Bai. Azalak eta normalean oiuan txako uste du, baina gaur gutxitzak onduan, lagungarri bezala, labeliko xabeo platera jateko garaian, bale? Emango jatena ez erradun labana, bale? Hogeto biliko aizta. Bai, ogintzako. Bai, ogintzako, onena. Eta gero, boltxo bat emango jat, ja, mamilak berta botatzeko. Bale? Bueno, oire kontu, eta haune kontu. Bueno, kontatu igu. Guain okina aiz,
Baina hoi ingenieru gaiz, ezta? Hoi da, ni duela, urte batzuk ingenieritza ikasketan hasi nintzen, bertati behin ingenieritza bukautako lanen de hasi nintzen, pixkat ekologia ingurun dola. Vale. Baina, tarte hortan ezagutu nuen, okintza mundu hau, etxen pixkat pizza bat inein nulako, Vale. Pizza bat kondiziotan. Pizza bat ez, pizza bat. Bai, pizza bat, vale. baina pizza bat kondiziotan. Vale. Normalen Etxean indako horiakin, da dana. Pixkat italiaran itxura hartuko luken oitako bat. Vale. Eta, ikusita ez denula bestera batean lortzen, esan, horretik hasiko gara, eta hori hau nola iten dan. Vale. Eta, hor ja bideo batzuk ikusita, eta hor ikusi genuen, bazeola, pixkat mami esango dugu, ez? Vale. Eta, justu, pixkat ezagutzen hasi ginen pizza mundua, gero ogikin hasi ginen, gero pixkat gozokin, eta azkenen engantxa uzite mundu honek, eta esan, venga, aukera etorri zanen lanea. Eta pixkat okintzan sartu ginen, eta, Egia esan, eski ogia da zerbait bizikan da ona, ezta? Eta orduan, zirrara hori sortzik eta engantxatu indik, ezta? Bai, egia da, egunero zozez berdina dala, egunero gauza berrik ikasten naizea, ikustezu egunero bada hola, engantxatzeizun gauza, urrengo egunen okindegia junarazeizun, bihar zerkin aurkituko naiz, bihar zer gingo dut, nola aterako atzo inuna, eta ikustezu, azkenen, nahizula hor jarraitu eta nahizula gehiago ezagutu, gehiago ikasi eta gehiago ezagutu. Eta gehiago dakizu, eta konturatzea gutxio dakigula, Bai. Ogia munduan ere, hainbeste gari, hainbeste leku, zenbat ogi mota, jutezea lurralde bakoitzea, eta bakoitza bere ogia daka. Bai. Bere garillakin, o bere zerealakin, o hango historiakin, Bai, askotan uste dugu ogi mota bakarra daula, ez? Beti gehiena ikusten hori, baina ogi mota dela milaka, eta egunero deskubritzezu gauza berri bat, eta deskubritzezu, azkenen gauza pila ezberdin iraldiala, eta... Eta jolasteko da hola, ezta? Bai, eta dezula eskaini egunero produktu ezberdin bat, zapor ezberdinekin, sensazio ezberdinekin, eta izan daikena, ikerri ona... Osasungarria, eta gainea balekua indarra mateko, egunerokotasunean. Dudik gabe. Eta, zure ingenieritza lanak edo zerbaitetan lagundu izu, adibidez esatezu. Beti daneako zehose bale jo. Ez dakit ingenieritza lanetik zehose harrapatu ezun benetan balio izan dizuna hori jaiteko garaian. Igual hain fina izaten, metikulosua edo... Bai, asko igual organizazio aldetire bai, ez? Planifikatzen, okintzan bada pixkat planifikazio beharra, jagurretikan jakitea gauzak nola momentu bakoitzen ze prozesu eta pixkatoi planifikatzen bai, irakutsi dela ingenieritzak, eta pixkatoi egunerokotasunen, egunerokotasun horta trasladatzen. Ze ona. Eta hori jakiteko, baina gauzadek gustatzia, zatek pizzak iteizkite txian, giztonak ateatzez eizkitek, baina hortikan, noiz hartzek pausua esatek, nire okindegia irekiko jat. Pixkat pausua urte batzutako izan da, prozesua luze izan da, baina ikustezuna pixkanaka berta emate zaitula era natural baten. Hasiera baten asteburuk onki egiten pasatzen nuna, etxen, behin ja mundua pixkat deskubritu nunen, da okindegi bat ezagutzeko aukera izan nunen, nun okasioa galdu nahi izan, eta esan nunen, aurrea, guazen okindegi horta. Eta, gero horrek eman ziten, Madrileko okindegi batzuk ezagutzeko aukera, gero Mungiako gure laguna dituten gure hogiako ezagutu nituen, eta azken hor lanen hasi nintzen. Eta, ja pixkat... Osa, ire historik utzi eta esan duen, okinan lanian hasitzen, Zezate ziren etxian. Egia zen etxen apoia hundi izan zan, Beti da, batzuk gehiago beste atzu gutxiko, baina esatzen zaten, zuk tren hau aprobetxau, beti haukezu aukera herriro bueltatzeko, eta zuk aprobetxau. Eta lagunak eta zezate ziren, o bikote segidakaken, edo... Bikote eta denak, orokorre lagunak eta denak, venga, Julen, aurrea, zu aurrea... Eta hola, bentsat ogila aukiko jau jateko. Eta behin gaina ogi ona deskubrituz benen, Julen, noiz hasi dazuzuko ogi egiten, noiz hasi dazu, bakizu, negozioirik irabaten tarte batzu daude, pixkat utzi behar den aparte ogi egiteo, pixkat beste preparatibo batzutako, eta ikuste benuna zen, ogi falta zeo momentu hortan, ez zuela aurkitzen nik egiten un ogi hoi, eta bazola behar bat etxen. Egia zan, eski ogi hau, beitu, ze mami, ja koloriakin, usaiakin, laktikoa, azitikoa, dana sekakonek. Hau adibidez, kasu honetan, ze ogi motakin nahi aiz guantxe? Kasu honetan, garitxurikin indako ogikin egiten, ogi egiten egea, ogikin egea platera egiten,
eta justu orantzakin bakarrik indako da. Orduan, kasu honetan ogi honek dauke, irina, ura eta gatza. Bestik ez dauke, 3 osagaioekin, iten dugu ogi hau. Bikain, eta egia zen horiek ogia, eta ogi honentzako zenbat denbora aukie kubetan, ze fermentazio mota, nola elaboratu eko ogi hau? Ogi hau hasiera lehenik eta bain orantza alimentatu behar dugu, ez? Lehenengo elikatu behar dugu, irina eta urakin, fermentazio prozesu bat itxoin, eta ben ja puntxun da honen orantza hoi, horrek oira heliko du ja, irina, ura eta gatzakin astuta, behar dugu bukarako ogin masa iteko. Premasa bat bezala iten ez, ezta? Amabareakin bai, fermentu bat, bai. Eta gero iten duna hasiera baten, ogi guztik, kubeta berdinen fermentatzen ditu 4-5 bat orduz, eta behin ja azidane eta mamiak struktura hartu dunen, iten duna da, hori ja formau. Behin ja formautakon, uzten ditu bozkailun egun batetik bestea. Hor ja temperaturak kontrolatuz suabe, urrengo un arte bere altura txartzeue, eta urrengo unen itxorduko zuzenen labea. Eta ordu bete laben egon da gero, hemen dauko ogia bateatzen dugu. Ze histori, ze gauza, txabali. Azkenen da, egun oso bateko prozesu batek ekartzizun emaitza, eta hor dauen usaiak, hor dauen aromak, hor dauen zapore guztioi, da azkenen zuk aurretik jarri dezun lana. Eta ze garrantzitsua da egia esan gure, esate buena, ez da, gure gorputzak ondo asimilatzeko historia hau dana, ze garrantzitsua dan, pausu hauek ondo pasatzia ogiak, ez da? Bai, ogian prozesua oso garrantzitsua da, eta azkenen aurretik ez dalimau prozesu izan zen, gero emaitza ez deu lortuko gu nahi deuna, eta orduan oso garrantzitsua da aurretikan prozesuoi, guk esaten bezala, okin asko esaten bezala, errespetatzea, ez? Ez saiatu produkzio maila iotzagatik prozesuoi laburtzen edo azkartzen, baizik eta bere errespetatu, bere demorak eman, eta seguru emaitza honatea atzala. Dudi gabe. Bueno, ogi hortaz gain, ikusiat beste desente ogi ekarritukela. Gurekin erreportai nuen gozoen bat inuan, ez da? Bai, duela gutxi guk brownia ingen dizunan gure obradoren bertan, eta bueno, honea karri ez, han bertan esan izun, dastatzeko aukera izango zenuna, eta hemen txak karri. Eta honea. Eta bai, gero beste opil bat asko gustatzen dana kanela duen opila da. Piskat iparraldeko herrialdetako gozo tipikoa da, eta bueno, egia guk honea karri deula, eta asko gustatzen zaiola jendeai. Eta hori dek, beste hori, ekarri zakeak guzteko jendea, ekarri zagartu zak. Hori dek, hau brownilla eta hau esan dek kanela duna. Hau kanela duna pila litzateke, eta esan, arrakazta egitu jendei pila gustatzen zaiola. Eta hori adibidez, hori zeiten dek, hojaldratua dek, edo masa bat dek normala, briotxantzeko bat, edo... Briotxantzeko litzateke, ez dauke arrautza eta beste osagai batzu dauzka, baino gero iten deuna da zabaldu, hori hau zabaldu, eta zabaldutakoan kanela duen barruko nazpilloi pixka zabaldu, eta gero honekin atatzik. Eta gero hori kiribildu, moztu, eta trit, hola, no? Batalde batea bestea, eta erraka. Eta gero, azkenen opil bat, laben oso demora gutxi egiten da, orduan jugosoa da, eta usaia duke, eta ikerarria du. Buah, mundiala. Horrutziza bestela jaten hasiko nau, eta horrutziza bestela jaten hasiko nau. Ai, ama. Ze hona, eta brownie horre, daka itxura bat, baina, eundokua ez, urrengua. Baina, borrokan hasiko geha geho hemen abertzenek, sorteo ingo dugu, sorteo, igual hobena pusketakin da danontzako iristia, ez da? Bai, hobena. Beti konpartikin berda gauzak, eta hortan, bai. Bueno, horrin bihar diona, beizak, Julen, botazio borrei, mamio jei, atxio bota, ardotxurila. Botako zio ardotxuri pixkat dana gainetikan, bale? Eta nik ingo jatenaek, barazki hauek labian sartu. Bueno, hemen txein bihar deuna. Hau txiko du pixka gehiago gorritzen da gehiago hasiko nahi zurda espikoak eta botatzen. Hau inberdiaken adek, guan ja esetasun hartu dula, hartu eskukin, hola, eta dana txiki-txiki, bale? Mamilak inkutziko izki hau txiki-txikila, bale? Hau ire kontu, hau hemen txutziko deu, eta hemen brownioa falta da. Ai, ama, gleno gutxi genitxekan, da guain bat gutxio. Batematek eman gozun, batematek hili horratzetik. Katxiz la mar. Bueno, ikusiko dugu zein izan da, guain ikusiko dugu. A ber, hortzak eak utzi nidanak, Bezenakan txokolatezko hortzak guain. Ai, ama. Arrarua ni ez izatia, Eta ez kontuatzia, arrarua. Bueno, jarraituko dugu honekin. Bueno, gozo bintza eurra mateo zue, irimotak. Gio ikusi ator bat, harto irinan adaka zuena, Hau? Bai.
Sei txura dakan, esan eharra. Pixua, bai, ez da? Polamentua, ez da? Bai, kasuntan, kilo inguruko masa da, eta, bueno, euneko 40 hartua da, beste 60 garia. Eta kasuntan hartua, etxen ekoiztutako da, etxen indako hartua? Bai, etxen zelaien, duela hilabete batzuk ere, jaso, sekatu, eta gero errota eman deu. Horren daingo errota eman deu, eta dakau ataungo hartokin indako hogi alazkaun. Hori ezindik edo horrek esan, Ba ez, egizan plazerra da, ze azkenen da pixkat hasiera emate jozuna lurren, naturan, gero bukaera ematea gure okindegin eta jendek dastatu alizatea. Ezin hobe, eta bueno, harto hori, zesan den baino, baserritarra ize bai aldi berian, ose? Bueno, gertuko baserritarra euskat, landa ere bizina izataunen, eta, bueno, azkenen gertutik ezagutzen de pixkat bertako landare mua eta ekoizpena eta... Eta adibidez, bueno, eskaldatu egite aldiok. Guk esplikatzeko ere bai jende, bueno, guk harto irinan ogile egiten deunian, guk egiten dugu eskaldatu. Eskaldatu, bakizuen nola talo egiteko garaian beti botatzen zailo ere bai ura berua. Zeratikan, ezetasuna hobeto hartzeu, granua irikitea, eta geho xamurra gelditzea ogila, ez da? Zuen kasuan ere bai... Bai, kasu honetan hartoa ura gehitzeko, egiten duena lehenengo eskaldau da. Eskaldau nahi du esan, ura irekin, eta irekindako ura hartoa bota, bueno, airina, harto irina. Eta gero ondo naztu, bai. Hartoa ibai behitzen diula, beste hogi batzutan, irinan zati bat bai sartzen diula hogiri, ez etasun pixkat emateko mamiri, gero, bueno, alimentu izateko orantzantzako ere bai, azkenen orantza biziduna dia, eta bertan irina dauzken azukre horiek aprobetxatu, eta horrekin hogia ondo azteko, bueno... Bai, arrotzeko, bestela kosta itezaio. Bueno, kosta itezaio ez, jendiak azkenian harto... harto ogila ez existitzea, bai talua, edo bai nola asaloriak initean bestia... Bai, hartok edo pillak, oidek, baina agidez, gaur egun arte, geneukan oitutako harto ogi hori, industriak itegoen harto ogi hori zen badaka, 2%, holako, harto irinen zatia... Harto irinak ezin du ogian testura, ez daka glutena da, orduan gelditze da, zapala, betu, moztuta jendia ikusteko ze mami dakan, da nolako euki behar du. Bai, azkenian, harto ogiak izan behar du, pixutxua, eta hori dakala 50 eta 50. Bestela izango zan, talua bezala. Bai, hemen da, azkenen notatzen da mamioa daula hemen, usaiare bai, usaindu ezko... Nei beti esaten eskar, ez sartu sudurra barruan, jo egiten sartu iteia. Uste dala lehenengo pertzepzio jogian, ez? Moztu, ikusi eta usaitu, Bai, baina ikusten da, ez? Mamia badau, baina mamio soumela, usai duna, gozo toke badekin, eta esan, jendei pila uste zaio, Bada oitura Euskal Herri narto ogiana. Ni asko ateatzei jat, eta nik iten molde baten, molde niten deu laukilan, geho jendea tostadak iteko tare bai. Eta geho eta gehiago moitzean ogi bada. Zeratikan, hori eroste mazu ez da egunero jun berre oste gaina ogila, Ez. Azkenen zu aurretik eman dion fermentazioa prozesua gatik, gero tamaina eta dauken azal lodiagatik, egia da ogik gehi aguantatzeula, beste ogi asko baino. Eta hartu ezkeo, lagu eguneako seguru badaukezula ogia etxen, eta okinde egiti pasaberrik, ez? Eta nahi izan ezko, ondo zaindu ezko ere, aste bete ingurure aguantatze du batzuk. Guetzako beto egunero pasatzen bazate, baina, bueno. Baina, ikustez egu gainak gaur egun, kudeak eta barosketak itea ezkia egunero juten leheno bezala, orduan, zu hartzen dezu leheno erabili deun ogi bat, hartzen dezu hartuan ogila, eta pareja balin baseate, aste guztirako ogila, eta pulamentuakin, eta goxo-goxua. Eta egia, pixkanaka jendei transmititu eta erakustsi nahi dien gauza dala, ez? Azkenen okintzan gaur egun bai ikusten dugu beharra, da zugire segurenik ikusiko duzu, jendea irakutsi beharra, oiturak batzuk hartu dienak, eta ez dian hain egokik pixkat aldatu, eta ezagutu arazi, ogi gauzasko uste genitunak bestera bat azkiena, badukela beste erabateko diala, eta... Leheno matezun ogi berua erosi bertzala, azkena, iritsi ginen lehera batea, ogia zain hain ez ogilak, inberria atea, zehoz etxukuna jateko. Baina horregre bai, ez dizu eman behar dizun indarra eman behar, zure liseriketak ez dia hain ondo iten, eta ez dia engarilan bai mineralak, azukriak eta bar, hain ondo hartzen gorputzak, ez da? Bai, azkenen esaten duna ez, prozesu hoi egoki emanezkeo, gero dagoazu hogiat, etxen utzi eta nahiz eta 5 ordu pasa, usai eusten duna, aroma daukena, jan eta zaporea daukena, eta aldezu aprobetxatu, eta
egunero kindegia jun berrik, seguru daukazula, hobea egunero junda baino. Betu, eta gauza bat esan desuna, zu esan desula jende inberdiula esi, erakutsi eta bar, ni adibidez gertatzen zait askotan, ba igual, zautzen, igual beste bat azten da, ogertu, ogio nahiten, eta jende, hor kompetentzia eta nik esateaz, esetz, niretzako giota ogike joiten bada olakua, giota arrakasta gehiago ukiko nik ebaiz, nik olako ite eta jendeak erakutsi berdio hori janbiar dela. Nik esate, beti gaino, Gabriela kondo esate guanderrekin eotenak, gauza daude, hay comidas y comestibles. Eta hau da janarilla, ez da jangarrilla, da janarilla, benetako gauzak, eta hori galtzen nahi askotan, ez da? Bai, egia da, transmisioa gaur egun oso okinen arte zabala dala. Leheno garai baten pixkat itxia zana, oso gordea zana, justu hain gaur egun gehiago jendek elkarlana sakonagoa okintza mundun. Eta guk adiez gure obradoren erakusten dugu, bertan nola lan egiten dugu, justu obradore ikusi kristalakin da, kristalakin, azkenen ez daukaulako ezer gordetzeko eta nahi duna dalako transmititu. Eta horregatik, kurtxo egiten diteu, eta guain badiez... Zuek ere bai ematen zuek kurtxoa? Bai, justu ematen dugu, kasu honetan ataungo lurlab landa eremuko laborategik antolatuta, bertan pizza tailerrak, ogi tailerrak egin diteu, eta pixkat transmititu, ez? Guk egiten deunak ez daukala sekretuik eta baizik eta atzien lana daukala, eta gauzak ondo inezkeo, gauzak oso ondo atera dizkera, eta edozeinek bere etxen bi erramentakin. Eta gainea ikusten badu ezelandakan, geho, esateko, hau ze, €4, baina merkia da. Merkia egia doain da, zeatikan materiala balio duna, lana dakana, prozesuak, labiak, otzgailuak. Bai, azkenen askotan uste da, ogia labetik atera eta listo, hor daula, ez? Labea sartu eta atera, baina aurretikan pauso pila daude. Eta hoi jendek ezagutzea garrantzitsua da gero baloratzeko ogion bat zertan. Dudi gabe. Bueno, izteak, hemen ere, oinarri jaiten egaitu, hemen egianak, koipe honei ematen zapore guztiak, guain hau ondo pregiuta honian ateako deu, eta gero oli hortan mamillak ingoituko, Bueno, haber nola dijo azten hauek, bueno, guain dikan nahiko berde dijoa, ja tipula eta kolore hartzen hasi da, baina gelditze zaio pixat. Vale, bueno, eta hogi guztien artean, zein da gehien saltzeana, zein da arrakasta gehien dakana? Arrakasta, jende asko gustatzen zaiona, zikin eta jende asko gustatzen zaio, eta gu, iten ditu gure ogia ziduna, maspaixet intxaurrakin, egia da, egunan arabera ogi dizberdina daukeula, eta, zaila alasatea zein gustatzen den gehien, baina egia esan orokorren publikoa oso zabala da, eta denetarik, jende egia da, bakoitza bere gustoka badula, eta horren bila juten dela, eta aukeran artean, batzuk jateko garaien ere bere zitasuna dauzkatelako, igual gluten gutxi kodun ogitara juten dira, beste batzu berriz azi guztazizkie. Bai, gaur egun bezala, espelta, sekalea, bai. Adiez nahi ikera harri gustatzen zitena da, espelta ogia, ez? Gure kasun euneko une egiten dugu espelta irinakin bakarrik, orantza ere espeltana da, eta gu integrala egiten dugu, gure kasun, espelta integrala egin bakarrik. Hori ere sendua geldituko, ez da? Bueno, bere egia, bere gozo puntu hori da, ez da? Bere gozo puntu duke, eta, bere truko batzukin lortzen duzu, azkene, bere arrotasuna. Kontatu guri. Nola arrotzen degondo espeltako gila. Gure kasun egia da, fermentazioa egokia tema hartzaiola, eta, temperaturak eta pixak kontrola dugu behar dela. Gurire arazo pasa ez daizkigu, eta kasu honetan, dena irina ura eta gatza bestik gabe danez, gehigarrik eta zeukitze horrekin, bere zeltasun hau eta batzutan gauzak ere gaizkiatea ez ezkio. Baina azkenen pixka zainduzko ez, beti gainen honezko, prozesun hor, temperatura diala, denborak diala, azkenen lortzen dugu gure deune maitza. Dudi gabe. Bueno, nahi hori jende askotan galdetzei, bakizu hogi asko iteitut, aitakin dagoela eta jendea, baina zenba denbora, tani? Hau ez dala denborakin kalkulatzen, hau ikusin behar dela, baina ze jartzen da, 45 o 55? Gaur 40 da, bihar 60. Nola da hori? Esatek, nola da, zeatik anorra azkenean biziduna daude, batzutan goziaka, hotzadaka eta geldikan daude, eta azkenean, segun nola di joan, danik gehiago denbora baino, temperatura da garrantzitsua, ez da? Bi gauzak, denbora eta temperatura ondo lotzia, ez da? Gero urak ere hidratazio gezer ikusi dauke, hidratazio gehiokin ogia azkarra hartzitzen du, baude bere faktore batzuk, baina egia da, aste bali mazea rezeta bat jarraitzen,
bueno, gia bezala ondo dago, baina gero atento behar dezu pixkat aldatu, hemendikan hau jetxi, hemendik hau hilo, eta horren arabera lortuko ezula emaitza. Esaten bezala beti, no? Ta tipula, zema denbora potxatzezu, potxauta hon arte. Bai. Eta zema denbora, atento den behartzea, eta horrenengoan ondo ateatzia, ez da errezin, hain beharrezu behin da berriz, behin da berrizin, zuk zure puntuatzeko, zure txiai, zure labiai, zure urai, zure irinai, azkenian bakoitza bere... Bai, eta gero, demoraldin arabera ere aldaketak egon daitezke, eta bueno, beti bemarrezu horrekin tentu, eta beti, azkenen, okino lan nahi da, ez? Ogia egiten nahi ganen, bertan egotea, zaintzea, atentu, eta bueno, hoi da gusta ez eguna. Dudi gabe, horre da bizika mantentzea eguna, ez da? Bai, eguneroko lana hoi da, eta egunero hor bertan emate gaituna. Bikain. Bueno, hemen ikusi zu, nik hau eia xigortu ditut, ateratzen nahi naiz, dana oso ondo ateako dut, Julen ere behitu ze ondo xeetu du nogi guztia, eta bitartian, jungo gea, bermeoa naino, berren naizen begilak erretzen, eta bertan ningo igue, egundoko opila. Ikusiko zuze gauza, goxua, pastela, eharra, guazen bertara. Kaixo Joseba, amen. Mikel da Maritere, gozetegi gabariko jauiek. Eta hemen gauz bermioa, eta ikusi zelan eitzen dugun honek pastelak, txantigi. Ikusi, Etorri geguaz, barrora. Vamos. Nire atxitxe, esan zan pastelerue, da etorten zandan lekunberritxik karamelu saltxien. Etorten zandan erririk errire. Da llega zandaniko bermiora, ikusi izan dauen pastele izarra traspasa itzen dela. Dorduen hartu izan dauen. Baina justo, bizperak etorteko danoko nantz, atxitxeri infartu montxon, amazaten pastelak, atxez deus izan dan, da, baitxe. Da, bertan geratu izan dan, 52 urtegaz. Orduen, hartunde okin jabilez pasteleize sarra, okin zan dauena, boiarrek esan txon. Bueno, entre zure itxeka puntiek neure itxeri. Da neu, hilebi geratuko nahi hemen, zeuri apurtxube kontrolateko, da gero zeuke geratuko zara. Dalan geratu zan nire itxe 21 urtegaz. Ondo eru nahi danakaz beti. Gaur da egune esaten duzien, gaure pastelerie. Da nire gizonare izaten zantzoi, gabari, no te mueras nunca, Sí, le querían un montón y era bueno en su trabajo, ¿verdad? Bueno. Da cine, la vida era así, segundo piso, primer piso. De etorte zan da baten bat igual zarratut eta timbrizoteko larretik. Maritere, etorrein zarratut ondata eta bizarko bidot ez da izan edo gabra. La madre que le parió. No, ni bingoteia, egon bia. Apunte bertan da, listo? Igual kozinoko papesati zen da, apunteta. Gauze bat eskatuten dauina asko da esaten dauina geurie oso gozu dela, esaten da normalmentien gauzeko jaldredunek. Dana hitzen da eskuz. Da hojaldrie asma gero jankeran oso gozue da desberdine dela enbede makinez. Orduen normalmentien palmerak eskatuten daubie asko, da hojaldri dan gauze guztize miloja dun tartie, edo merenge eta pabikue, bermion esaten da merenge eta pabikue, da txantigi. Gaurrengo dugu hori pastela, Mikel ingotxuie. Ja amasi prestatuta daukagu, hojaldrezko amasi, etxekue betiko modulez. Eta orain ingotxagu, lizutu, eta gero formi emon, opiak, hemen gabari gozetekian, eitzen dugun gauzek dieze betiko pastelak, klasikuek, arrozeskuek, karolinek, honetxantegi, gauze garrantzitsuena da, betiko modulez eitzen dule. Orain, azukara apurtxo bat emongo txagu, eta horretarako, inbidune da, busti hojaldrie uregaz, apurtxu bet. Hojaldrie preparata dakulaban, osea que orain ingo dune da, txantigi edo berminezeten dalez, merengie prest. Eta hementxe daukagu, bakarrik azukara gatza apurtxu bategaz, gero arrotzako klarie, eta gero irikitzen daku almibarra. Almibarra, al punto de nieve botako txagu.
Eta, behitu, ja gogortuten due merengie, chantillia. Eta orain gidune, erdibitzu pastelak, eta barruen sartungu merengie. Hala, Joseba, amendako zu geure pasteltxuek, da amen gau zeure itxaroten etorri zeukusuniko. Pasteleria Gabari, gozotegia Gabarire. Agur! Agur. Ai, ama, familia, ze kasta dakazuen. Ze, herrikuak zeaten, oita bermioko jendia. Ai, ama, nahi zuen ian etorri honea, eta gurekin zukaldatu, eta karri gozo horiek daztatzeko, honea Julen ekarri un bezala, Bueno, familia, bezarka handi bat, eta hor jarraitu. Bueno, gu gurian jarraituko deu, eta behar deuna da, behitu, hau ise garbitu behar ditugu, gio jartzeko txugun. Baina zuri emango izut piperrana, bale? Piperrana jarriko ju hemen, horrela, inberdiokenek azalak endu, bale? Eta honea botakoek erdilea ez, baina ia. Eren bat edola, bale? Eta beste bi eren gero platerian erabaliko deu. Hoi zure kontu. Gero botako jo zure bai baratzuritxo bat, karriko izu guen olilua eta gatza, eta birringailua hor dakazu albuan, osea, hau zure kontu. Ego zein duda galdetu, Bai, Bueno, eta zuen oinarritako bat, bai? Pizza ditu, gola zitzalai okinan munduan. Kontatu digu nola inuan aurrenengo pizza, zeatik hain inuan. Pizza... Bueno, leheno esan dek, ore honan nahi balako, ez da? Bertan, egia Robin Hood eta okin asko irakaslitzan da. Robin Hood egin, Bai. Apa, David, artista. Guai ikusi nun, pizzak iten, eta egia ikusita pizza nola itezan, eta hortik hasita evoluzionatu behar zigen gure ore izango litzatekena, eta lortu genuen emaitza izan zen, pizza kondiziotan, eta esan nun, nik etxen ikusi edena, zeratik ez transmititu jendei, zeratik ez etxea eman arazi pizza hori hau, etxeen jendek ikusteko pizza on bat indeiekela, eta modu errexi baten. Bikain. Eta, adibidez, pizza iteko jarraitzen dezu egiten da saltzen, ez da? Bai. Nola egiten zuen, karguz, ose pizza mota, nolako egiten Guk enkarguz egiten dugu, astero orokorren, asteazken eguardin izten ditugu enkarguk, eta egiten dugu ostiraleako, asteburu neuki izaten, guk orea egiten dugu. Orea taperretan saltzen dugu. Osa, zu saltzen dezu orea eta jendeak etxean iteko, ez da? Bai, guk orea saltzen dugu beraiek etxean iteko, eta azken nahi deuna da pixka transmititu, ogia ite prozesu hoi, jendek etxen probau dezala. Ez da izan, ja inda erosi eta listo bizita, etxen jendek hartu, eta pixkat esku busti, esku zikindu, eta ikusi, era errexi baten, nola da ogia itean lana pixkat? Dudik, gabe. Bai, porque jendia esate, eta ze behar da, bi egun ogia iteko, ze berde, eta gaur da bihar, baina da, gaur paso txikilloa eta bihar beste bat, eta geho gauian bestia, tak, baina azkenian lana, ez da inbeste, da kontrola pixka gehiago lana, baina, ez da? Bai, egia da, bat iteko, edo kanditea txikitan, 5 minutu nindaik eskatzizun lana da, gero daukezuna tarte horiek bertan egon beharra, tarte horiek eta dudik, gabe. Osuk adibidez, ebai pizzaen bat, edo focacciak eta olako gauzak ebai saltzu izan dituzu? Focacciak eta adibidez asteburutan iten ditu, lan batetan, udala aldea gehien genitun, oain berriro martxan jarri geha oikin, eta larun batero iten ditu focacciak, pixkat demoraldiko osagaiekin, eta egia, jende ikerarri ustetzen, eta lan baten goizerdin hartzeko, dala ogia, bere berdurakin, olibakin, ikerarria. Labetik ate hor duko ja, jendeak olan, ja. Egia, esan ala, Eta ikadide, gauza, basekiat Italia alden ibilitzala, eta karritu ala handikan truko eharra bak, ez da? Bai, Italia egizan da, pasioa, azkenen bertajun, eta beraiek dauken kultura janariekiko, errespetua, dudik gabe. Da, ikerarria, eta orduan bertajun, eta izu, area jun orduko iten deuna da disfrutatu jaten, eta pizza diala, beste gozatzu diala, focaccia diala, eta azkenean pixka hartik hartu, ekarri gurea, eta pixka kultura zabaldu, munduko kultura. Dudik gabe, eta gaina da, merke sano eta ona. Zatia, nahi eta Italia nua dia artista batzuk negozioakin, Azkenian irina eta urakin, eta pasta, pizza, focaccia, eta holako gauza guztik, eta dia, merke eta onak, eta gaina gustatzen zaio umeai, helduei eta aitona monei, danentzako bali jau. Bai, danentzako, egia, igual askotan ez, berdurak eta jateko zailago ikusten dena igual batzuk itzeina gustatzen, jartzezu pizza baten, focaccia baten, eta barroa. Eta barroa. Gauza simplea, alimentua, ona, eta... Ondo, hau jungo nauk, behitu zan, mantxo iten, kurruskari bezala gelditzeko, bale? Hola, bueltak jungo nauk, pixkat euki, eta gero bestaldea. Eta ingo ditugu kurruskari bezala.
Eta nola moldatzeiz, adibidez, jaiegunak noiz dazkak, edo itxiten dek egun bat astian, edo... Gure kasun azten igande izen deu, Vale. igande itxita daukau, eta lamata txaldea, eta, bueno, litzake gure deskantxo eguna, eta azkenean, bueno, gure hogik egia denez, esan duen bezala, egun bate diostea aguantatzeula, ba, iganden hogian edura lamaten hartzeu, eta inungo horazik ez dago. Eta inungo horazik. Eta orduan alde hortatik iganden, bueno, itxita, ba, bintzat, deskantxo egun hori badaukau, eta gero porra diala, eta, bueno, bauk gure tartetxo. Zenba lagun zaudete ja bertan lanian? Ba, momentu, zoantxe, 3 lagun geha. 3 lagun. Ba, da, bueno, ontxe da, 8 eta emakizki urikita, eta 3 lagun horiegeak, eta gero atzetikan, ba, familia dala, anaia, lagunak, danak liauta. Denak. Batzuk hartu egiten, bestiak oreak egiten, da bestia saltzen. Bai, eta hau dala beste ala, txalde lagundu bizut ontan, beste enkargo binko izet, eta, bueno, aten hartzen. Ala izan bihardik. Bueno, hemen txe, ingotena da, asalak endu Albertini honei. Ni honekin nahi naiz, baina ni ustez goiara batekin hobeto moldatuko naizela. Eta danantzako errexo izango gala. Horrela egin, asaletik heldu, suabe, tiki. Eta, hau, garbi. Hori zera, olioa, ezta? Bai, hori da, ekilole olioa, bota jok, bai, dana tapatu arte. Bale, nahiko. Ema jok eurra, eta gero ikusiko jau arpixka gehiago bihar dune doaz. Gatzare bai? Gatzare bai. Eta berse emulsionatzeun, igual pixkat piper gehiago bota jok, pixkat. Bai, beste tiratxo bat bota jok. Bai, bale. Haure, itxura erratzen ari da. Ez da gizue, hogi honek zeu zeidakan. Ezi hogilanak, ezi irugilarran eta urdai azpikona. Earra. Bale, haure bai. Bale. Bueno, eta zu, pertsonalki, ze gustatzen zaizu gehiago jatia? Adibidez, zu etxea eramatezunen, ze hogia eramatezu? Ba, hogia ni integrala guzti ezkipia, zen zapore pila eukate, jateko bai, bueno, osasuntxugo dian horrekin bai, egia da, askotan integrala ikusten deula oso pixutxua, oso mami astuna, baina ez du zertan, eta behin dia zaporea hartze duzuna eta horrekin, disfrutatu duzu. Vale. Hombre, gu guaine bai egiten nola integrala, euneko un integrala, polix batekin iten deu, eta jendia jatzikiteko polix da prefermento bat iten dana, hola oso likuatua. Bai, legamiak inindako urre fermentu bat, eta, bueno, irina eta ura kantida de berdin dauka, orduan oso likido ateratzen da. Eta horrek laguntzen dio hobeto arrotzen eta xamurrago gelditzen. Vale. Eta, bueno, gozo saliaseare bai, gozua emate jozu eurra. Bai, gozo saleare, bai, beti, azkenen gertu daukaunen gaina beti da, zaila eustea bati, eta, bueno, horren... Gozoa beti eroitzen da, beti lanen garela, hemendik hartu pixka, eta betxea eman. Nahi gabe, ez da? Ez que, gozua horregatik izatea azkenekua, gozei gabere jatea gozua, Gozei gabere bai, Bona. Eta esan zenun bezala, arrakazta hundiak, Beste ba faltaek. Ez dira sinisten. Ikardek. Ez, nik ez, hoi beha bakarrik onda. Lehetxe. Hortzak eakutzi berriro, danok. Ai, ama... Hori nik ordeko ja, tesiazue hartu hoi mesedez, Katxiz da, ama, oide, pazientzia, baina, bueno, hola izatea. Gure bai dakaunian, adibidez, obradoren dazkaunian, mingainak inda, galletita, bete, azkenien, karro bada oin berria, nola pasa hortik handez jan? Imposible. Gaixo da hola ez duna hartzen, Claro, eta beti lagonen pehatzen da noi kendu, eta hartu, eta zutzago. Buka adibidez, bai, igual lantokian, arginan hone bai, genuen zukaldian, eta geho, nean nahi egoen, jode, esketanak urdai azpikua jateie. Eta ez datizion nik nahi, a ber, noiz ez dek moztu urdai azpikua, eta pusketa bajan. Beti, gozokin iguala da, Ezinezko, Eta gogikine bai, bat gaizki ate orduko, tak, etxea. Dudik, gabe. Bueno, hemen txea, sala gendu zio oneire bai, eta ja dazkau, pipera listo, zemuz gelditu da hor. Ondo, hemen txe, emulsion hau da. Vale, emango izu goiaratxo bat, dastatzeko abergatza eta ondo dakan, eta ondo baldin baka aurrea. Vale, ingoetena da, hemen, arrautza bota bai, bagoaz. Beitu, hau ia, kurruskari bezala geldituko dira. Horrelaxe. Vale, hauek, hemen, beitu no dazkaun ja, gure ogillak, beitu, kurruskari bezala, hemen dazkat, gainuntzekoak, ingo deuna, bertara bota. Hemen gaur genero asko ziok hemen, Ogi gutxi, eta historia asko. Bueno, hor dazkau geho izkina jaten juteko. Vale. Beitu, ze mami. Buah, listo. Vale, arrautza bat. Botako jatonea. Eta, bani joa platera datzea. Garbitu jazu piper berde hori
O gorri hori barkatu azalak endu, platera datzeko garaian pixkat eukitzeko. Jartzen bezkiezu irutira, nahiko. Hau jasotzeko, nik ingo jatenak hau kendu. Iepa. Apa, abertorrenea. Iepa. Mingainak intzartu ziote, arra zioke. Ai, ama. Bueno, arrautzap martxan. Eta bagoaz, platera aratzea. Venga, azteko eta behin, goiardaka eder bat, Ogi mamillana. Arrautza, behitu, ja, itxaldingo ja jasua. Hau, behitu, Emateu sorian gaudela, Nia, mendi txontxorrian. Earra, Ogi mamilla. Guain, horrei, launtzeko, albuan, Listo. tipulatxua. Horrela, behitu hau ze xamurra, Laben erretako barazki zegoxua gelditzen dira. Behitu, hemen, barazkitxo bat. Piperra, Hemen, piperra, ebai, hola jarriko jo, pusketa, hola. Pepitau, kanpora. Gero, albertxinia, ebai, beste pusketa bat, honea. Horrela, eta gero, piper. Erdia, ebai, erdila jarriko ziot, horla. Hemen, beste aldian. Ai, ama, earra indio gaurkoan, ebai. Arrautza, ikusezu itxaldu deu, eta bikain inda. Ateako jau, xamurra onberdu gorringuak, Horrela, Ogi batekin bustita, darki. Ire ogi batekin, ez osin ogin, Bueno, ogi asko, Benetako ogi batekin, benetako ogi batekin. Hau, kenduko dugu mendikan, hau, hemen, eta, daka, betu sekurruzkarik gatu zaigun irurapeatu zaizkigula. Ai, ama, bi jarriko eskiu, arrotu ingo gea. Bat hemen, eta ordea estikua, hemen. Lagunak, Ogi mamillak ez ikusten baina lasai, arreongo. Barruan daude. Bueno, lagunak, hemen txeak azue, gaurko egundoko platera, egundoko okinia, zorionak olako gauza txukunak iteagatik, eta hemen ongo gaitu naken arte, bale? Bueno, lagunak, arratzalde hona pasa, gero arte.